Aurten ere beste urte batzuetan parte hartu izan dugun bezala, Gatikako udaletxeak parte hartuko dau berdintasun gunean, nola ez. Azken finean galdera horreri zergaitik hartuten dau parte Gatikako udaletxeak honelako ekintza batean, nik beste galdera batekin erantzungo niok nola ez dau parte hartuko honelako ekintza batean. Azken finean berdintasuna denon konpromisua delako, ez. Gatika herri txikia da, baina horrek ez dau gura esan berdintasunaren alorrean ahula dela. Aurten diagnostiko eta berdintasun plana aprobatu ditugu, herritar, elkarte eta parte hartu nahi izan duten pertsona guztien laguntzarekin. Autobusa egotea edo gune mugikorra egotea Gatikan urriaren 15ean. Eta zergaitik aukeratu dugu data hori urriaren 15a, emakume baserritarren eguna dalako. Eta azken finean, aurten beraien omenez edo beraiei gure doitzegu ekintza hori zuzendu, ez. Urriaren 15ean izango da, Gatikako plazan, arratsaldeko 6:00 aurrera, eta bertan Andra emakume baserritarren argazki erakusketa bat egingo dugu, eta egongo dira ere bai baserritar emakume talde bat, eta bertan baserriaren inguruan bizipenak kontatuko dizkigute, eta dana hori Lorea Madina kazetariak gidatuta, ez. Eta leloa dala eta erabakitzen dudana izango naz, oso lelo importantea guretzat. Azken finean, zenbat emakume gure inguruko zenbat baserritarrak, amamak, amak, izekoak, auzokoak, askotan esan digutena, izan zaitez, zuk nahi dozuna, guk isilpeko lana egin dugu, zure aukera da, eta izan zaitez libre aski, zuke nahi dozuna, Eta amaitzeko Gatikako udalaren izenean eskerrak emon emakunderi urte batez gehiago gonbidapen hau luzatzeagatik eta honelako ekintzetan parte hartzera gonbidatzeagaitik. Eskerrik asko eta danori animatu urriaren 15ean parte hartzera.